Odei eta Michel eta Odei. Orain, satorren eta jatorren jokoan trampa egiteagatik, izango duzuen ondorioa. Gainerako gutar guztiek, gutar bat jarri beharko dute arriskuan. Nahiko nuke etzakizean pertsona bat 2-5 osentzaten, baina nahi legiak esplikatu eta esan arauak ondo nola dian, porque nahizuen nahitezuen. Nahisuenean bai, nahisuenean ez, espektakula bai, espektakula ez. Ola goguak emateizkit ez erreziteko eta isiliketeko, eta eske goguak entzaitu zuen programa etortzeko ola gauzakin. Baina eske rabia mateit, guain ja onean joiatutara ja, programa erdia pixka pasadala ja, rabia mateit, guztia olako gauza bateatik, porque azkenean iruditze zait, berdiz, gutar buru batzarrako ezagik zein dan, izuna jarritena, beriak inatako ala, eta orduan ez nahi satisfazio hori eman nahi, arde batetik amai. Ez dakit, hemen nola nahi zuen egite zuen, beti zure izate zuen, gutar buru batzarra, así que, nahi zuen egite zuen, nahi zuen puta zuen kalean, nahi zuen ez. Jendian nominazioak eta batzuk ulertu ditut, batzuk, eskin, klaro, pare bat arraro intzaizkit, bueltak etorriko dira, ez dakit, nahi gauza batzuk faltso gauzak iritzei zaizkit, baina bueno, ez ditute kontauko guain hemen, baina pare bat pertsonak iritzien goet, porque gero kamaratzeetan da gauza batzuk esatu eta gero repente Michel, orduan, eta esatu ez dakatela komplotikan, va por Los Ángeles de Charlie, esango eta orduan gauza gero nahi, ez da kabezor da, eta guainek kontuatzen mazazte Lander, Andrea, Sandra eta Eider, Laurak nahi, bai. Kasualidadia,